eta beste hizkuntzarik ez du ezagutzen eta ados. Eta gero literatura aldetik garai horiek gaizki tratatu izan dira eta batzuetan esan izan da, edo bibliografia zaharrak olantxik dio, dekadentziako mendeak izan zirela, hori ez da horrela, azken garai honetan demostratzen ari da, garai horiek ere oparuak izan zirela, beste moda batzuk eta egon zirela, eta orduan ertera joan zen hola pixka bat leku hartzen, gortean eta idazleen artean, baina bat guztiz ere katalanez idazten jarraitu zen. Egia da ja katalan hortan erterakadak ditugula, egia da distira pixka bat egaltzen duela literaturak, edo produkzio literarioak, baina bat guztiz ere oraindik ere kontzientzia handi bat dago, eta oraindik ere Erdi Aroan izan dako tradizio pisutxu horrek, pisu desente izaten jarraitzen du. Bai, gala da. Horrein, 18. mendeari erreparatuta, noski hitz egin behar du ondoren dutza gerrez, edo, bai? Hau beste gertakera bat da, Europako errege dinastien artean edo zuen amaigabeko gatazka horien artean beste bat izan zen. Horrengoan, aitzakia goratuko zuen bezala izan zen, Espainiako erregea, Espainiako erresumetako erregea, hau horrein honetan ere ondoren gorik gabe hil zela, eta horrentxe Europako dinastiarik boteretsuenak edo borrokan edo elkarrekin lehien hasi ziren zeinek eskuratuko hain tronu preziatua. Eta alaxe gertatu zen Austriatarren eta Borboitarren guda edo gerra Europa zatitu zuena, eta 1714an hortxe gertatu zen gerraren gorenaldia eta baita Borboien garaipena eta Austriarren porrota. Esan behar da, Kataluniako erakundeek Austriatarren alde egin zutela, ez zuten ondo okeratu nonbait, eta gerra gardu zutela esan behar da. Halaxe, gertatu zen, nolabait egoera berriaren ondorioz, 1816tik aurrera, planta berriko edo dekretuen ondorioz, Aragoiko koroak bere foru guztiak, berezko erakunde guztiak galdu zituztela eta zer esanik ez, katalana hizkuntza debekatu egin zuten. Eta hor hasta daitekela hitz egiten diglosia handi batez, hizkuntza debekatuta izan genuen beraz, ezin idatzi, ezin jarraitu gure tradizioarekin, eta horrek krisi bat ere egin zuela. Hala eta guztiz ere, hor azpimarratu behar da, jende jeak jarraitu zuela katalanez hitz egiten. Bestea arrazoi batengatik. Egia da batzuetan, katalanoka aipatzen dugula, buruan jendeak oraindik ere bat zituela, erakundeak eta hizkuntza distiratsu hori, errege katalanek erabiltzen zutena, hori egia da, edo horrela esaten dute histolegariek, baina gero ere kontuan hartu behar dugu, katalanok ez genekiela beste hizkuntzari guriaz bazen. Orduan jende xeak jarraitu zuen katalanez hitz egiten eta hizkuntza ez zen galdu, ez da milimetro batera. Esan nahi dut, guk gure eremu linguistikoa beti oso ondo gordeta eduki dugu. Nahiz da, zirkustantzia gogor horiek izan, ezin idatzi, ezin gure hizkuntzan gure hizkuntza garatu. Eta, japuzka bat salto eginez, 19. mendean kokatzen gara, eta hor badaukagu fenomeno garrantzitsu bat, hizkuntza katalanari bultzada handi bat emango diona. Deitzen da la Renaixença, eta guk euskaraz berpizkundea itzuli dugu. Momentu hartan gertatzen da, burgesiak
hoxe, planteatzen diola bere buruari, ia jarraitu nahi duen nola, tradizio hori, alegia, antzinako tradizio hori heldu nahi zion, o nolabait erderaz idazten hasi eta pixka bat hizkuntza zana, hizkuntza hori katalana, pixka bat ahaztu. Orduan, gure burgesiak egin zuen, hautatu zuena izan zen, katalanez idazten jarraitzea, debekatuta zegoen, orduan hasi ziren katalana idazten, berriz ere, eta hizkuntza nolabait errekuperatzen. Hor garrantzitsua da, erromantizismoaren korrontea, ezta? Erromantizismoak nolabait bultzatuta, jarri ziren antzinera begira, eurek ere jakina katalanez hitz egiten zuten etxean, eta ikusita, ze garai oparuak izan genituen erdiaroan, orduan hasi ziren hizkuntza berriz ere errekuperatzen idatziz. Eta jakina, horretarako lore jokoak berreskuratu zituzten, jocs florals, eta horrekin batera, garrantzitsua da esatea, momentu batean, pentsatu zuten baita ere, nola normatibizatu hizkuntza bat, nahiko desitxuratuta zegoena erdi arotik. Erdi aroan esan dizudan bezala, la Cancelleria Real geneukan, eta nahiko hizkuntza estandarra geneukan, baina ondoreko mendetan hori galtzen joan zen, eta hizkuntzak ez zeukan bat ere batasunik. Orduan, hasi ziren, berpizkundian, pixka pentsatzen nola normatibizatu hizkuntza, eta pentsatu zuten baita ere Okzitaniarrekin. Ze Okzitaniarrekin oso tradizio handia geneukan, Ostrogodos eta pixka bat erdiaroan geratu zen literatura, eta hori garrantzitsua da, alegia, Okzitaniarrekin oraindik ere harreman izan genuen. Baina, nolabait katalanok erabaki genuen, gure hizkuntza, gure aldetik normatibizatzea, eta Okzitanarren gandik aldendu eginen. Hemen badaukagu itxasin berteke, garai hartako poeta handi bat, eta bere lana oso garrantzitsua da, ze nolabait hizkuntza katalana burgesia idazten hasi zenean, nahiko modu hola zarkituan hasi zen. Eta orduan itxasin bertekek, nolabait hartu zuen kaleko mintzua eta garatu zuen hizkuntza bat hola naturala, nahiko batez ere naturala, eta hortik hizkuntzak salto bat egin zuen aurrera normalizazioan, idatzizko normalizazioan. Bueno, 20. mendera helduta, aipa dezakegu nola, berrezartzea edo berrezarpena ditu zen garai hura, ez zen bereziki esanguratsua edo, agian katalan herrialdeentzat, baina bai gara da Bigarren Errepublika. Bigarren Errepublika, dakizuen bezala, 1921an ezarri zuten, eta 1922an autonomia estatutua onartu zuten Kataluniarako, Kataluniarako horren horretan bakarrik. Estatutu horrek bigarren artikuluan ezartzen zuen katalana hizkuntza ofiziala zela, gaztelaniarekin batera, baina aspaldiko partez, mendeak igarota gero, lege testu batek, ez nolanekoak gainera, ezartzen zuen katalana hizkuntza ofiziala zela. Beraz, urrats nabarmen izan zen, zoritxarrez, ez zuen luze iraun, Bigarren Errepublikako nolabait legalitateak, nolabait, eta atzetik etorri ziren, Gerra Zibila, eta bera amaituta denok gutxo erbera gogoratu, entzuna dugun edo bizi izan dugun, zati batean mintzatzen izan dugun, diktadura arogura, nolabait lege kontuei dagokionez 1929 arte edo 1928 arte iraun zuen. Bai, 1929an Kataluniako estatutua onartu zuten eta bertan sartzen zen noski katalana hizkuntza ofiziala zela. Beraz, estatus ofiziala berreskuratu zuen
berrogeitaka urte pasataria. Katalana gaur egun, bai, datu batzuk bildu ditugu zuentzat jakingarriak edo interesgarriak izango direlakoan. Datuak 2010 eta 2012 bitartekoak dira. Bai, datu berriagorik eskuratzeko modurik ez dugu izan. Eta, hementxe irakurri dezakezun bezala, lurralde katalanetan ia 10 milioi biztanle hiztun dira. Ez dut hori duten pantalla, baina nire arazoa da lasai. Lurraldeko biztanleen 91%ak ulertzen du hizkuntza, agian hitz eginez, ekoiztea, beste borratxoa da, baina ulertu 91%ak, beraz, eguneko handi batek, lurraldeko biztanleen 98%ik hitz egiten du, bai, pixka jaisten da, baina oso kopuru handia da, nola nahi ere. Eta biztanle kopuru absolutuari begiratuta Europako 14. hizkuntza da. Beraz, estatu hizkuntza diren, estatu independenteetako beste hizkuntza batzuk, baino eremu zabalagoa du, baino hiztun kopuru ugariagoa du dudarik gabe katalanak. Bai, pentsatzen hasten baldin bagara estatu batuetako baltikoetako hizkuntzetan, edo Maltan, edo beste bat herrialdetako hizkuntzetan, nolabait katalanak aurre hartzen die hiztun kopuruari dagokionez. Edabideen kontsumoa dela eta, horri irakur dezakezue, nola gorantza egiten ari den azken urteotan, dudarik gabe. Irratia dela, prentsa idatzia dela, gaur egun noski internet barne, interneteko formatuan ere bai, kontsumoa, milioiak aipatzen dira, bai irratia dela, bai telebista dela, eta interneti dagokionez, oso bitxia da. Bigarren puntuak esaten du, katalana sareko hizkuntzarik aktiboena dela hiztun kopuruari begiratuta. Eta termino absolutuetan, interneteko 8. hizkuntzarik aktiboena. Oso, deigarria eta esanguratsua da. Bai arte, gaur egungo egoerari dagokionez, behintzat, ezagik egoera baikorra, egoera positiboa aurkeztu dugun, nore ikuspegi baikor emana izan diogu, baina norabait ikutu errealista bat ere bai. Lan handia dagoela egiteko oraindik ere, bai? Eta, horretarako, bat konpromiso, guztion konpromisoa behar dela, bai politikoa, bai kulturala, eta bai. Ados, eta orain dialektotara pasatuko gara, pixka batzen, Orduan, hau mapa hoia ikusi duzu, aurrekoan, eta esan dizuen bezala dago marra imaginario bat, isoglosa deitzen diona, eta marra horrek hizkerak banatu egiten ditu, ezta? Baditu ekialdeko hizkerak eta mendebaldekoak. Hor badago hizkera bat, justo lenguan aipatzea astu zaidana, hor badaukagu beneskez deitzen dena. Eta da, aragoiera eta katalanaren arteko nasketa bat. Hori ere aipagarria da. Eta, ogurrezpeneitz bada hizkuntza historialari bat, Girona aldekoa, eta berak defendatzen du, Aragoiko koruan, segurazke, katalanek izango zituztela harremanak aragoiarrekin, nolatan ez, eta elkarri ulertzeko nolabait hizkuntza pitxin hori osatu egin zala. Garai hartako hizkuntza horren arrastua
gaur egungo banaskeaz izango litzateke. Kontu politiko da. Ados. Eta, bueno, isoglosa horren arabera, nola banatzen dira zerak hizkerak. Bueno, batez ere, bere izgarri bat daukagu, eta da, sistema vokalikoa. Katalanak vokal horiek ditu, 8, bai? Eta, pixka bat auskatzeko badaukagu anormal bat, gero badaukagu neutralizazioa deitzen dena, eta egingo dizuetola gero badaukagu irekia, badaukagu eta i. Gero badaukagu o ireki bat, badaukagu o eta o. Orduan, nola funtzionatzen du sistema honek? Dialektu egiten badin badiegu, hauxe da. Katala oriental daukagu, ekialdeko katalana, eta hor, sistema tonikoa daukagu, eta sistema tonikoan 8 vokalak agertzen dira. Baina gero, bokal horiek posizio atonoan daudenean, nolabait esateko ilundu egiten dira. Orduan, A, E eta E pasatzen dira bokal horretara, eta O eta O irekia, O, pasatzen dira ura. Ados? Gutxi gara, gero adibide batzuekin ikusiko dugu eta horixe, mendebaldeko katalanean neutralizazioa, posizio tonikoan, 8 vokalak topatzen ditugu, 8 vokal horiek, eta gero, sistema atonoan neutralizazioa egiten dutenean, E pasatzen dira era, eta O pasatzen dira O izatera. Ados? Orduan, eta mendebaldeko dialektuetan ez da A eta E atonoen neutralizaziorik egiten. Hau da, fonema hori ez da existitzen, ez dute erabiltzen. Adibidez, hartuko dugu kasu hitza, bai? Badaukagu sigla tonikoa, K, eta gero atonoa, Z, bai? Orduan, eratorri bat adibidez, kasal, ikusten, neutralizatu egin dugu. Lehen tonika zena, orain